asmakizuna. Euskara maila neurtzen duen makina. Kopelaz txirri! Askineko aldiz izaten dirat, Ez diagu ilustratuak izan nahi. Ulertzen? Baina Mirri, Euskaltzaindiako txartela ateratzeko aukera zeukeagu honekin. Bai! Eta igerilekuan doan sartzeko balio aldo txartela horrek? Orduan aurrera. Tira, ni naizenez listoena eta talentosena, ni neroni hasiko naiz. Begira, hitz bat esango didazue, eta nik sinonimoak esango ditut. Eta makinak erabakiko du, nire erantzunak onak diren, ala ez. Ja, bota hitza. Tximeleta? Tximeleta. 3 sinonimo botako ditut. 3. Pinpilimpauxa. Mitxirrika. Eta Mari Sorgin. Voilà! Ea, Mirri, ire txanda da, jartzak beste hitz bat. Beste hitz bat. Txoriburu! Txoriburu. Errexia da. 4 sinonimo esango ditut. Txoriburu. Tululu. Txepel. Kaskarin eta mozolo. Revoila! Txirri, ederki deskribatu duk, ire burua! Nire txanda! Ea ba! Ja, zein da urrengo proba? Oso erreza, nik animalia baten izena esango dut, eta ik bere ezaugarriak aipatu beharko ditu. Hori miliskatuta xauk, Ea ba! Zein da animalia? Animalia da Mirri. Ederki ezagutzen dian nik animalia hori. Ea ba! Eta nik lau ez, post ezaugarri botako ditziat. Post! Moñoñoa, preciosoa, garaia, liraña, zintzoa eta piskorra. Astakilo alena, Mirri! Hanka sartu du, kontxo! Orain zera Euskaltzaindiaren txartela lortzeko zera aukera bat gutxiago daukagu gainera. Ik egin nahi duk, txirbiton? Bai? Ea, prestalago? Bai. Bai. Ikasko jota, Turuta zaintzako txartela lortuko duk. Ea, nik galdera hitz bat jarriko diat eta ik erantzungo didak hori zer den. Eta hau da hitza. Zer da hortzadarra? Txiriton baolioa, hortzadarra, hortza eta darra. Ire txotxolokeriak ez zaukak mugarik. Txotxolo sin fronteras. Zapaburuak, hori zarete, zapaburuak zarete biok. Nik esango dizuet zer den hortzadarra, nik. Hortzadarra 7 kolorez osatutako ostadar, ostarku edo Erromako zubia da. Don
musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu berehala, laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia. Zer modu zaudete? Ederki, aizue, ongi etorri gure geltoki zoragarri honetara, Ikusten duzu, gaur bakarrik nator. Baina berdin dio, aizue. Hala ere, edozein gauza egin dezakegu, Non da berdin dioa? Non dago Pepito? Pepito, astondoa. Barkatu, amoina, baina Pepito despistatu xamarra da eta galdu egin omen da, Baina tira, dena den, bera gabe gauza mordoa egin daiteke, Adibidez, txistea kontatu ara, txiste barra! Txiste, eta zepa txiste, Pepito handia ikusi nahi dugu, Pepito nilura garria. Aski da, amona, ara, humorea gustatzen ez balin bazaizu, dantza erakustaldia egingo dugu, bai? Salsa eta merengia, ara, begira! Zuk aldaria ematen duzu. Arren eta favorez, non dago Pepito maravillosoa. Ai, amona, errespetu pixka bat. Ara, zer iruditzen zaizu? Kantu bat abesten balin badugu, bai? Begira. Pepitok bai kantatzen duela ondo, Opera, naiz rock and rolla, dena primeran, Basauriko plazatik dator notizia, zezen bat izan dela genioz bizika. Aizue, amoina pixka raroa da, ezta? Amoina, barkatu, baina Pepito hainbeste maite duzunez, etorri honea, eta bere gila joango gara, bai? Honea, amoina, etorri nere gana. Hori da, lasai, lagunduko dizut, ekarri esku, amoina. Horrela, ederki. Hau emozioa. Pepito handia izagutuko dut, eta autografo bat eskatuko diot. Eta musu bat. Masaian. Pozik ikusten zaitut, amoina, baina puxika bakarra falta zaizu? Laster, hau ere iz. Musika borobila eta perfektu hau, Pepito handiari oparituko diogu.
Ederki, berehala emango diogu Pepitxori. Buala, hortxe daukazu, zuk zer horrek zeure buruari egindako opari lotxagarria, kalamidadea, tunantea... begira, Fran Jeste parapentean. Non dago este? Non dago, Pepitxo? Ai, tipo, nekain beste mozorrorekin mortadelo ematen du, mortadelo! Misterioaren Juanitan! Taran, tan, tan! Ene, jaurlaritzako astakeri sailak arau berri bat kaleratu du. Hemendik aurrera, animaliak ezingo dira geltokian suelto ibili. Ikusi dituzue? Txakurra eta ardia, suelto? Ez dute araua kumplitu, Ene, lotxagabeak, txerria eta oilarra, suelto. Beno, akabo, Juanita kukurrukuk atxilotu egingo ditu. Bai, misterioaren Juanitan. Taran, tan, tan. Ai, atxilotuko ditut. Atxilotu. Mirri, kezkatuta negok txiribitonen osasunarekin. 10 kilo zeuzkak gehiagian, soberan. 10 kilo, 10 tona! Baina dieta mediterraneo zorroza jarriko xuagu. Txiribiton ez duk mediterraneokoa, artikoko mortsa baizik. Lasai, tresneria berezia prestatu diat, eta laster batean, gure txiribiton, txiribitin bihurtuko duk. Txiribiton! Hartu nahi alduk, txirrikola pixka bat, freskoa, eda, lasai, eda. Tira ba, dena iretzat, txiribiton. Ikusiko duzue. Hala, gozatuko duk orain, soberan. Txirrikola light, 0 kaloria. Txiriton! Eta hoi asko erregos hori, ez zauka griperik, ez zauka griperik. Hartu labana eta sardezka eta za! Orain bai gozatuko duk, hoi asko hori dena iretzat bakarrik. Eman, txiriu. Animo, txiribiton, dena iretzat. Baserriko oiasko vegetala, kolesterolik gabea. Bambino txiribitoni, gaur egun aldrebesa daukake, probazak pizza napolitanarekin.
ez da konturatu, gezurretako pizza zela. Ai, Mirri, ire atrezo celebre honekin dieta mirriterrianoa asmatu du. Kopenak, txiribitones eserretu, obibi arrez egin diagu. Begira, orain, Euskal Herriko festen abestia ingo diagu, eta aldarte honez jarrikoaz. Bart, nonoten nitzen ni! Bart nonoten nintzen ni. Baionara joan zinen, Zertara? bezetan ondo pasatzera. Egunaz musika ugari, zezen suzkoa nabari, soinu eta txispaz dantzari. Bart nonoten nintzen ni. Bilbora joan zinen, Zertara? aste nagusia ospatzera. Ai Mariaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Bart nonoten nintzen ni. Donostiara joan zinen, Zertara? danborra da jotzena. Asukaldariak plazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Bart nonoten nintzen ni. Maulera joan zinen, Zertara? baskara dantza egitera. Aniz jauzi aintzindarik, oiuka buame hori, txorrotxagoiti kantari. Bart nonoten nintzen ni. Gasteizera joan zinen, Zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gauta egunez irri ta irri. Bart nonoten nintzen ni. Iruñera joan zinen, Zertara? San Ferminetan gozatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txaranga rikitirrau. Bart nonoten nintzen ni. Joan zinen fezetara. Bueltaka, lagunok! Aizue, opari mundialak ditugu, kategoriako erregaloak aizu eta banatzen hasiko gea, hori bai? Gure amuina teknikariak dana prest eukitzen duenean. A ver. Bueno. Martxa! Hemen ez baldin badut bastoi hartzen. Bueno, Dana prest? formalidadea. Pepita? Prestatzen, nagusi, prestatzen. Ja ba. Eta orain, gurekin jolasean ibiliko den, aur moñoño edo moñoña bat aukeratuko dugu, kutxa honetatik. Ikus dezagun ba. Ia ba gaurkoan zein dan. Isiltasuna mesedez. Miren Laria! Opa, Miren! Askar! Korrika! Hori da, Miren, torri honea! Hementxe! Arratsaldeon, Miren! Arratsaldeon! Aizu, Miren, galdera bat, telebista ikusta dezuzu. Bai, zein da gehien gustatzen zaizun programa? Doraemon. Doraemon, ez da gaizki Doraemon. Eta, zure ustez, Pepillo alda Euskal Herriko amonarik politena? Bai. Eta Miren, azkeneko galdera, norbait agurtu nahi alduzu mendikan? Bai. Aber, esan zein? Nire lagunei eta nire amari eta nire aita. Ba, denak agurtu eta gehatzen dian eskitxalo, abaientzako? Primera! Eta orain lagunok, Miren eta ni,
Katxiruloak ipintzeragoa! Bueno, miren, hazelan egin dugun, Tira, miren, lasai hartu, ze opari asko onak dira, beraz, lasai. Ai, opari zoragarriak ditugu, nire birikak bezala. Ederki. Baina bi, badaude pixka bat traketxagoak, Beraz, kakusai eta sorgina ez dira komeni, Lasai, ez ditut ateako, miren, hartu erruleta, zorte hon eta eman gogor! Gutxinez urrezkoa bat da. Zer egingo duzu honekin, miren? Nire... Gelan jarri? Nire logelan jarri. Oso Jarri, noski baiet! Hori Opari dikaina! Bueno, gerarte laguno! Guazen! Aurre eta gazte! Senar eta emazte, Pepillo handia inakzion ikusteko aukera berri bat duzue. Zuzenean eta esklusiban, orezko aurreskua dantzatuko dizuet. Kontxo, animali arriskutsua. Zer da? Kokodriloa, ez da? Basurdea orduan? Antilope australianoa. Ez, desagertzeko arriskuan dagoen espezie bat naiz. Tren makinaria, erretxina, kaskagorra, fantasma xamarra behar bada. Baina azken finean, tren makinaria. Kitxo, Pepillo. Animalia xelebrea benetan, Bianca, buru bakarra eta iztuna. Ikerketa sakon egin beharko dut. Misterioan on, Juanitan! Taran, tan, tan! Fascista eta klasonista. Ez dakiz zeri egiten dira marren, irri?
taxistarena oso lanbide errespetagarria eta horetsua duk, Horixe baietzenik ere, taxixale asko adiskide hona saskiat, Txiribiton, eraman asak korrike batean, judo klubera, astindu batzuk ban behar ditiateta. Ez da pentsatu ere. Hobe dugu Gabriel Aresti liburutegira joatea. Hori. Soruan, Etxebarriko parkera, Ez eta ez, badakit. Guggenheim museora joango. Hori. Leku bakarra dago bai. Eta gu bigera, noski. Aulki dantzan erabaki behar diagu nor emango duan? Tira, ba. Aulki dantza? Papelas, Txiribiton, trampista, trampa, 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 trampa. Txiribiton, bidaia unkigarria egingo dugu. Eramanazak, badakit, Bilbo Exhibition Centerrera. Begira, pasadugu Malmasin tunela. Begira, hartxan da, eta hemen gertu, Ilunbeko parkea. Arararan, Samamezko arkuan dagoen. Kontu, Txiribiton, hemen 80 bakarri joan daiteke, 80, Txiribiton, 80 marua, Txiribiton, lasai, Txiribiton. Txiribiton 100 eraoa. Meserez, orduko 100 asko da. Txiribiton 100 da, mar, ai. Txiribiton! Kontu eskurrarrek! Kontu! Zapaguru! Gatuko batzuk! Txiribiton! Kamikazea! Emaio freno manuari! Bestela! Istripuren bat izango diau segetxuan! Tombola batean egokitu zaikirik idatzeko karneta, Txiribiton. Zizko eginda nago, ai nire gorputza. Afastidiarse, urrengoan, bizikletan ibili, eta orduan txeba jarriko du puntxu-puntxuan gorputza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko ikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko ikuntza. Txertan gara berdinak, Zertan diferente, txertan gara berdinak, zertan diferente. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko ikuntza. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero guztiak urduri. urduri, gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko ikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen
aurkikuntza, neskan mutilen arteko aurkikuntza. Pepillo dena presta daukazu. Nahiko genuke, baina horretarako fin aritu hartzarete gure ruletarekin. Ederki ba. Eta orain erruleta hori astinduko duen norbait behar dugu, bere oia ba. tokian. Txan, Ara, txan, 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 jendetza, txan, zenbat txan. hautagai. Bueno. Bat aterako dugu hemendikan. Jendetza. Urduri ez da. Ia ba. Barkatu. Zu zeintzea? Zeintzea? Bas, a ber. A ber, zuzketa saltatu egin duzu eta gurekin jolastu nahi duzu? Bai, ez da? Ba, iniziatiba Ongi etorri! onartua! Nola izena duzu? Itxaso. Itxaso! Txalo batekin agurtuko zaitugu, neska! Noski! Txalo batekin! Tramposa xamarra, baina ontira, ongi etorri emango dizugu. Hori Aizu, muturra! Itxaso galdera bat, haunditan ze izan nahi duzu? Veterinarioa? Bai? Ederki ba, ez da aukera txarra? Eta daukazun iniziatibarekin korrikalaria izatea litzaizuke gustatuko? Bueno, neska, bueno. Itxaso, azkeneko galdera, norbait agurtu nahi alduzu hemendikan. Bai, nire amari eta nire aitari eta nire aizpari. Ederki, familia guztia Bueno, orduan agurtuta ondo, geratzen da, ondo. txaloa berezako noski! Ea, Itxaso! Venga. Orain zatoz nerekin, erruleta astindu behar duguta! Bueno! Ederki! Itxaso! Orain, iniziatiba handiko neskonek, erruleta astinduko du. Lasai. Ne Eta balin sari baduzu eder bat suabe, atera, ne balin baduzu fuerte, baina Hartu. kontzentratu, Eta- eta eman nahi duzunean! Tira bai, itxaso zortean daukazu! Ara, Pepillo! Bueno! Pepillo, tokatu da! Ez da tramparik egon, itxaso, badakizu ze tokatu zaizu. Zerbait potoloa. Koloa, bai, musika gustatzen zaizu? Dantzatzea ere bai? Jo, bazez Bueno! zorte auki duzu! Zure oparia, Discman zoragarri hau data! Bueno, neska! Ara! Bueno! Zorionak, itxaso! Dantzatzen hasiko gara, bai? Ederki, ba, guazen ordu! Bueno, Gero arte ara, lagunok, agur! guazen. Guazen! Misterioa non, Juanitan, tarantantan. Hau bakea, hau lasaitasuna, hau patxada, hau geltoki lasaia, ez da? Ze izan da hori diplodokusa? Mamut erraldoia? Ze izan da ba orduan? Zer? Trena. Lauan kaditu? Guau esaten du? Eta egan egiten du, ez da? Ez? Bera, berdin dio, tinda batean atxilotuko dut, eta punto. Misterioa non? Juanitan! Tarantantan!
Good morning, Vietnam! Kaku Disney, sinema zuzendari ospetsua naiz, eta pelikula urteroa egiteko, aktore zistrin batzuk behar ditut. Iritsi da txirri aktore bikaina. Sayonara, jauntxita gurgarria. Txit? Ibai txitoa. Hemen protagonista bakarra, nina. Kanpora, Superman, gora, Birriman. Silence, please, silence. Pelikula honetan danok eukiko duzue lana. Zu, Mirri, klaketista izango zara. Klaketista perfecto! Beti izan ditut, hankarinak, Euskal Freda Ester! Askira! Klaketista izango zara, zineko klaketa gobernatuko dizulako, kokolo. Klaketa? Take itizi, isiltasuna. Txiribiton, morrazko derra zara, ezta? Perfect! Zu nire bizkar zaina izango zara. Ale, ekarri kafesne bat. Ale! Txiribiton, production! Klak, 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 klak. Kaku Disney magnifikoa, txiripaz bada ere, tira, aktorerik trebena aukeratu duzu. Txirri maitemindua. Txirri unkitua. Txirri goibela. Txirri ikaratua. Txirri alaia. Txirri plasta. Ea, bauriketa gutxiago, eta ekin lanari. Lanera, klak, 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 klak. Estupid. Txirri, bilatu kamara, altzatu eskua, eta luzatu hanka atzeraka. Oh my god! Kafesnea ateratzeko momentu egokia bilatu behar duzu. Potolon! Txiribiton, concentration eta concentration. Klak, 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 klak. Let's go, burrito, hasiko gara! Así, klak, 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 así, klak, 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 klak. Come on, cámara, prest, klaketa! Klaketa! Klak! Mirri, ay, Mirri, ay. Wonderful! Artista honek, kafesne beroa merezita dauka. Camarero! Chiribita! Repetition! Clac, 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 clac,
Continuation! Oran, lehen planoa egingo dugu. Lehen planoa ez, bigarrena. Ez, Mirri, ez, lehen planoa aurpegiaren planoari deitzen zaio, Begira bakar batez, dena adierazteko aukera ematen duen planoari. Aktoreok gehiena maite dugun planoari. Plano motzari. Of course. Listo, Txirri? Txoit, txuri-txuriago, Bai, makillaje pixka bat beharko duke akaso. Bai. Ai, Mirri! Listo, orain matrailak belarriak bezain gorria ditu. Ai! Tira, listo, Txirri? Begiratu planoa. Urbildu pixka gehiago. Makurtu. Sartu aurpegia. Kamera prest. Klaketa. Repetition! TN, pelikulako planorik garrantzitsuena egingo dugu orai. Plano amerikanoa. Buenas, amerikanoa oso arriskutsua dituk, Eosi momentutan gerra antolatzen diate. Ez, Mirri, ez jakin utxa aiz, kontxo. Plano amerikanoa belaunetik bururainokoa da. Plano ertaina. Aktoreon liraintasuna, gure gorpuz liraina adierazten duen, erakusten duen plano zoragarria. Final attack! Pelikularen bukaerara heltzen ari gara. Txirri? Eman buelta, tira, eman bizkarra kamarari. Makurtu. Txirri, ipurdia makillatzea nahi alduk. Readi guztiok, readi. Kamera prest. Klaketa. Requete acción! Atzamarra! Oi, socorro! Socorro! Ura ez, madarikatua! Aizue, hau ez da izango pentsatzen ari garena, ez da? Nor da? Seguru kalamidadea aukagu zeidela? Txiriton, zikin oso hau, behiala sendatu behar diagu. Zertu supositorioa! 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 Aizkide maiteok, gaurkoz bukatu dira Pepitxoren astakeriak eta erokeriak. Nagusi. Ez dirudien arren hau geltoki serio bat da. Agurtu gure lagunak ganoraz, mesedez. Eta nola egiten da hori? Adibidez, honela. Adiskide maiteok, gaurkoz bukatu dira Maitane Segurolaren astakeri eta tontakeriak! Ene, ez egin kasurik alpro jauni, Artaburu xamarra da, baina tira, bihotzona dauka. Zuk ere bai. Tira lagunok, bihotzez esan nahi dizuegu, eskerrik asko ona etorri izanagatik, eta hurrengoan arte lagunok! Eskerrik asko! Jaba, hop! Ederki, nahikoa! Haizue, eta orain, ongi iruditzen bazaizue, agurrik beroena emango diogu munduko hiru paiazo maitagarrienei. Txirri,
Mirri eta... Trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. La Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo. Rikirikita katxola, lagunak dira Baionan. Gu ere joaten bagara, izango gara dizkidionak. La Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo, la Congo, Maria Congo, shibidibidi Congo. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.